Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Aurkia eta ifrentzua, zerua eta infernua, ura eta olioa, Aitor Bizkarra eta Aitor Mendiluze, gurean dikotomia asko dago gure artean. Eta historiari begiratuta, zezanik ez, eta are gehiago, bikote horri gehitzen badiogu historia ofizialerekin batera normalean, normalean, ia beti datorren ohiko matxismo dosia. Eta horrela sortzen da, pues Virginia eta prostituta bikote, ezagun hori. Bai. Eta gaurkoan, pues alde bati behituko diego, aurrekoan beste aldeari behitu geniolako, ezta? Bai, aurrekoan Virginia tokatu zitzaigun eta oraingoan puta. Ez, aurrekoan Elisabete lehengoa Ingalaterrakoaz zaritu ginen, eta oraingoan erregina putaren txanda da, eta erregina putetan putena historiografiaren arabera behintzat, eta zurrumurren arabera batez ere, Katalina haundia, Katalina bigarrena Errusiakoa. Rusiarra. Bai. Esan bezala, Katalina haundia ere deitua, ez? Ez bere tamainagatik, baizik eta bere erregalien agintaldiaren. Bere imperioagatik. Bai, hori da. Bera 1729 jaio zen, Errusiako emperatriza, Txarina, erregina izan zen, 34 urtez, 1762 hasi eta hiltzen arte, 1786 hiltzen bera, 67 urterekin, imperioa edatzea lortu zuen, eta erreforma asko ere egin zituen, eta haren agintaldia jotzen da despotismo onberatzat edo despotismo ilustratutzat, ez? Bai. Fasismo nekoa. Moi da, bai. Beti gustatu zaizkite. Bai. Dikotomiak batera. Hori da. Bai. Baina ziurrenik Katalinari buruzko datu, ez? Zabalduenak edo, ez? Informazio zabalduena, ez dakit informazio deitu horri, edo ezagunenak beste batzu dira, ez bere imperioaren tamainakoak, eta hori dira, hori, Katalina ninfomana zela, ehunka maitale izan zituela, kabinete bat zeukala tramunkulu eta objektu sexualez beteta. Momentuz dena oso ondo. Orotariko perversioak eta egiteko. Eta batez ere oso ezaguna da, bai. Zaldi batekin harreman sexualak izetan ari zela, hiltzela, ez, horregatik hiltzela. Ninfomania kontzeptua baztertuta, ez delako existitzen. Berez hipersexualitate nahasmendua esaten zaio, gizon naiz emakumeetan, eta ninfomania termino misogino bat besterik ez da, beraz. Hori besterik gabe baztertuta. Ez dago horren antzekoa gizonentzat? Ez dute beharrik sentitu. Eta sortu den, esan ezagun, termino zientifikoa edo da hipersexualitate nahasmendua, eta horrek ez dauka generorik. Nola, inori ez dion errespeturik galtzen, orduan gizonentzako ere balio du. Kontua da hori bazer batera utzita, berez, esandako horri guztiari, nik ez diote zer txarri topatzen, ez? Bai. Zalantza bakarra dauka zaldiaren kontsentimenduan. Ez dakinik Katalina... ez dakit, galdetu beharko zitzaion. Baina berez, kontua da, ez luke izan behar inor erasotzeko motiboa, ez? Ez. Kabinete sexual bat izatea. Ez hori. Edo ehunka edo nahi duzun, ez? Maitale guztiak izatea. Baina ez dago, esan behar da ez dago horren inolako frogarik, hau da, hori guztia, ez? Zurrumurro edanak gezurra direla, eta hori, esan duguna, zurrumurroak besterik ez direla. Stasera
Rafaela, beste sovietar bat. Bai, hori da, bai. Berak beti komunista bozkatzen zuen. Hori da. Titular bat. Zi izango tesan hori. Bai, Aldetu afkaro. Bai. Komunismo ilustratua onbera. Hori da. Katarina bezala. Bueno, kontua da, zurrumurru nagusia gezurtatzeko, esan beharra dago, Katalinak 1786ko azaroaren 16ko goizean, apoplesia bat izan zuela, buruko isuri bat, eta berez burokrazia lanetan ari zela, inguruan zaldirik ez omen zegoen, lekukoen arabera, eta biharamunian ditzen. Burokrazia egiten izan. Hori da, burokrazia. Eta izuria da. Bai. Kontua da, Elisabetekin, lehengo astean esan genuen bezala, probabilitate oso txikiak zeuzkala Katalina Errusiako emperatriza izateko. Esango nuke, Elisabeten kasuan baino are gutxiago, ze berez, Elisabet erregearen alaba zen, ez? Sasikumetzat jo zuten arren, ez? Eta, baina aurretik bazituen batzuk, Tudor familiako kidea zen. Katalina etzen Romanov dinastiako kidea, etzen Errusiarra ere, eta Katalina ere etzen bere jatorrizko izena. Bere jatorrizko izena zen Sophie Friederike August von Anhalt-Zerbst. Hori pistaren baten onduzu. Bai, Prusiako noble familia bateko alaba zen, jatorri Alemaniako horrekoa beraz, eta 14 urterekin eraman zuten txarraren gortera, oinordekoarekin ezkondu zedin. Bueno, edo besan da, txarinaren gortera, ze garai hartan, Elisabet txarinak zeukan boterea, Petri handiaren alaba zen, eta 1751 lortu zuen tronua estatuko bat eman eta gero. Eta seme-alabarik ez zeukanez, egoera ez egonkorra zen, eta horregatik Petri iloba, ez? Aitaren izen bera zeukan. Petri bere iloba deitu zuen gortera, bere oinordeko izan zedin, eta Sofirekin, ez? Prusiako neskato horrekin ezkondu zedin. Baina Elisabet berela konturatu zen, bere iloba Petri etzela tronurako bat ere hautagai egokia, osasun ahulekoa, umekeriaz betea, eta gainera errusofoboa zen. Baitu. Ze detalle. Bai, Sofi bezala, da Katalina, gero Katalina izango zena bezala, Alemanian nazi eta ez izuten bera ere, eta baina Sofik bestelako bide bat hartu zuen, ez? Errusiarekin zerikusia zuen guztia onartu eta barneratu zuen, izen aldatu zuen, Ekaterina, Errusiaraz, Katalina. Jarri zuen, hautatu zuen izentzat, gero hizkuntza ere ikasi zuen Errusiera, fede ortodoxora ere aldatu zen. Gure Enrique bezala, ez? Nafarrokoa. Hori da. Ez? Joan zela Parisa eta esan zuen, pues orain protestante, orain katoliko, izenare palito bat gehiago jarri, frantzeko horrek izateko. Enrique irugarna eta gero laugarrena. Bai. Baina Petrik ez zuen hori egin. Eta Elisabeten, ez? Txarinaren itxaropena zen, bigaztek lehenbailen ondorengoak izatea, eta bilobek hartzea tronua, eta horrela Petri, ez, bere iloba saltatzea. Eta aurrak txikiak bat ziren, aginterako egokiagoa ikusten zuen Katalina bera, ez, errego erditza bat egokiagoa ikusten zuen, hori, ez, Petri tronuan jartzea, baino. Katalina eta Petri 1755 ezkondu ziren, baina esan beharra dago, seme-alabak ez zirela berehala etorri, txarinaren zoritxarrerako, ze Petriren fundamentu falta, orokorra arlo horretan ere... Hola esaten zaio, orain, Bai, fundamentu falta. Dimmi tu quando sei pronto per fare l'amore, quando sei pronto per fare l'amore, prova a scendere un secondo ma senza timore, scendere un secondo ma senza timore. Dimmi tu quando sei pronta per fare l'amore, quando sei pronta per fare l'amore, che a me sembra così folle non fare l'amore, oppure non hai voglia di farlo con me. I miei occhi sono recinto dal quale non puoi scappare più. Io non sono lei, la bambola che prende, che butti giù. Petri beste osatuta zegonez. Bai. Lehengo gauetik hasita, gauero, oean berunezko soldadutxoekin gatazkak egitera jolasten omen zen. Bueno, datu hau lehengo aldiz entzun edo irakurri nuenean pentsatu nuen eufemismo bat zela, ez?
Hau da, igual benetako soldaduekin, ez? Oean jolasteko. Soldadu txikiekin ere. Baina ez literalki, berunezko soldadu txiki ez betetzen zuen oea, eta Aizu. gero badago jendak ejatzen dena, ez dakit, ogi papurrak edo oean dauzkadanean, imaginatu Ja, antapatzea. berunezko ejertzito oso bat. Ja. Bai. Elisabet Txarinak etzekien bere iloba antzua zen ado besterik gabe inutila. Inutila. Bai. Eta Katalinari maitale jarri zion. Bai. Sergei Saltikov terraterientea. Bai. Hori estilo hori gustatzen zait, Bai. Bueno. Oinordeko bat nahi zuen, nola edo ala, eta ja berdin zitzaion Romanovtarren odolik ez izatea, edo ez. Eta azkenean 8 urte geroago aurdun geratu zen Katalina, Bueno. eta hurrengo urtean Paulo jaio zen, Saltikofen seme biologikoa zela esan zuen Katalinak berak, baina esan berda susmagarrikiro Paulok Petriren antza handiagoa zeukala. Bai fisikoki eta bai izaeran. Agian gau baten soldadutxoak. Hori da. Ez? Berunezko- Aztu zitzizkion Hori da. nonbaiten da. Amaginarrebak umea harritu berritan kendu zion Katalinari, eta Katalinak ez zuen bere hezkuntzan inolako rolik izango. Eta bere helburua beteta, ez? Hau da, Kontenedor aurra, helburua beteta. hori da. Beste printzesa arrotz askori bezala, ez? Gainera hori, bera Romanovtarra izan gabe eta zerritarra izan da, ez? Are larriagoa izan ziteken bere egoera, gortean nola edo ala bizirautea, edo bestela komenturen batean erretiratzea besterik ez zaion geratzen. Eta lehenengo aukeraren alde egin zuen, esan dugu aurrez, ez, Errusiar kultura bere egin zuen, eta gainera Errusiako noble eta militar nagusiekin harremanak estutu zituen, eta haien emazteekin ere bai, baina ez modu berdinean. Hau da, Zer militar eman eta nahi noble duzu nagusi aditzera? askoren maitale izan zen, eta bere memoriatan esplikatzen du emazteak nola irabazten zituen, eta jartzen du ikaste zituela orden horretan, bere karlinoen, hau da txakurren, loroen eta bufoien izenak. Lehengo txakurrak, gero hegaztiak eta gero gizakiak. Horrekin listo? Bai, eta horrekin ja irabazten zituen. Bai. Elisabet Txarina, 1772 hiltzen, eta bere naia etzen bete, Petri ez zuten saltatu, eta Petri izena du zuten Txar. Berak egin zuen zen Prusiako noblezia zinguratu, eta angoiturak inposatzen saiatu. Egoera horrekin noble eta militarrak aserre zeuden, eta Katalinak, esan dugun bezala aurrez neko limurtuak zituenez, etzen zaila izan haiek estatu kolpe bat antolatzea, Petri tronuti bota eta Katalina jartzeko. Egia esan, bai, Petrik ez zeukan Txar izateko gogo berezirik, eta tronutik entzea neko gonez hartu zuen, eta eskatu zuen bere maitalea zerbitzariak eta maskotak hartu, eta Prusiara, ez? Izultzea, ez? Petri zan txar-txarra. Bai. Ez? Baina okolpegileek ez zuten eta emazteak, ez? Katalinak ez zuten onartu, bere naia, eta arroz da gazteluan giltzapetu zuten, eta handi gutxira Gregori Orlovek, Gregori Orlov zen, Errusiako militarrik, garrantzitsuenetakoa edo, bere naiekin batera, eta gaina Katalinaren maitalea ere bazen. Maitalia beti militarrak, Bai. Nobleren bat ere bai, Nobleren bat, edo terrara tenientea, zerak amaginarreba jarri zion hori bezala, bai. Eta Orlovek jakinarazi zion Petri hil egin zela. Esan zion, printzipioz, istripu bat izan zela, baina gorpua ikusi zuten lekukoek esan zuten jipoitua zegoela. Eta azkenean heriotzaren kausa ofiziala hemorroide atake bat izan zen. Betu zean da. Bai. Atake. Bai, humilazioa egiten ondoren, hori da, bai. Eta, horren bestez, 1772ko ekainaren 28an, azkenean, Katalina Errusiako emperatriz koroatu zuten. Ponme la mano aquí, que la tiene fría. Ponme la mano aquí, Catalina mía. Mira que me voy a morir. Ponme la mano aquí, que la tiene fría. Ponme la mano aquí, Catalina.
Hemorroideek bultzatuta, Katalina handi egin zen. Hori da. Handi egin zen, Katalina kultura handiko emakumea zen, oso langilea omen zen, egunero zerbitzua baino lehen jaikitzen omen zen, kafea prestatu. Kafea bakarrik prestatu. Zer esatezu. Bai. Eta lanean asten omen zen. Eta gainera garaiko pentsalari handiekin, batez ere ilustratuekin, harreman epistolarra izan zuen, adibidez Voltairerekin edo Diderotekin. Harreman epistolarra. Bai, hau da, ekarri mezutxoak bihatzen hori da. Zizkioten. Garaiko WhatsAppak. Artezale amorratua ere bazen, Ruber, Rembrandt, Rafael eta beste askoren obrak bildu zituen, eta neguko jauregian, San Petersburgon, pabilioi berezi bat eraiki zuen, eta hori gaur egun Hermitage museoa da. Beste reforma asko egin zituen ere bai, lanbide heziketa eta hezkuntza publikoa sustatu zituen, emakumentzako lehen eskola fundatu zuen, senatua ere reformatu zuen, eta Elizaren ondasunak sekularizatu zituen. Oso ondo. Lehenengo Eliza ortodoxoarekin bat egin zuen, eta gero... Trakatra. Bai. Administrazioare modernizatu zuen, eta moneta paperaren erabilera ezarri zuen. Uste dut izan zela Errusiako lehen persona txertoa jasotzen. Bai, zen. Txertua. Bai, berrikuntza medikoak ere ez, eta zientifikoak ere sartzen saiatu zen. Baina, azkenean hori, monarka ilustratua izan nahi zuen, ez? Baina oztopo handi bat zeukan, eta bere memoriatan gaina onartzen du, izan zela pixka bat bere ez, agintaldiko alderdi beltzena, eta hori da mirabetza. Mirabetza sistema 15. mendean ezarri zuten Errusian, berez garai hartan Tartaroen eta Mongoliarren eta beste batzuen erasoen erruz, nekazari askok, batez ere ez mugatan zeuden nekazari askok, lurrak uzten zituzten, emigratu ite zuten, eta lurjabe handien lurrak lantzen jarraitu zezaten, legalki debekatu zieten lekuz aldatzea edo emigratzea. Baina neurri hoiek, ez, lege hoiek estutzen joan ziren eta Katalinaren agintaldian ja garai hortarako mirabetza praktikan esklabutza hutsa zen. Ilustratu esklabuzale. Bai. Beste dikotomia poli bat. Bai. Bai, eta mirabeak orduan ja salgai hutsak ziren eta gainera ez ziren lurrarekin batera saltzen. Horrek esan nahi du, adibidez lursail saltzean edo ez, nekazari familiak banandu egiten zituztela. Batzuk aparte, ez, saltzen zituzten, beste batzuk igual lurrarekin geratzen ziren. Eta azkenean horrek izan zuena zen, mirabetza bolitu arte, praktikan feudalismoa egon zen indarrean. Bai. Feudalismo ilustratua. Sistema ilustratu bat izan zen hortan, hori da. Eta hiri handietan ere, adibidez, Moskun edo San Petersburgon, animaliak edo objektuak bezala saltzen zituzten, eta egunkariatan iragarkiak jartzen zituzten horretarako, pertsonak saltzeko. Eta Katalinak nagusik esan zuena zen, pena handia ematen dit, baina ezin da ezer egin. Zingo du berak. Baina, kontuan hartu behar da, mirabetza ez zuela irautzak abolitu. Mirabetza txar batek abolitu zuen, Alejandro Bigarrenak, mende bat geroago, 1870 batean. Beraz, ezinezkoa etzen kontua da, Katalinak ez zuela noble lurjabeekin zeukan harremana arriskuan jarri nahi, ez? Noblekin beste harreman batzuz eskan, ez da? Hori da, bai. Terrenalagoak. Beste erabateko mirabetza. Esan dezagun, bai. Adibidez, kosakoak Katalinaren aurka altxa zirenean, beste eskakizunen artean, mirabetza abolitzea ere eskatu zuten, eta baina Katalinak alegin hori itzaltzea lortu zuen, horretzion penare handirik eman, mirabetza mantentzeak, eta bere beste maitale, eta Errusiako militarri garrantzitsuen rentakoaren eskutik. Eta militar maitale hori zen Grigori Potemkin. Abizena seguraski. Pelikula ona. Bai, hori da. Ziurrenik ezaguna da zuentzat, zuk esan dazu pelikulagatik, baina badakizue Potemkin herria edo Potemkin herriska kontzeptuak zer esan nahi duen?
Potemkin herri bazerren jakiteko, joko dugu Krimeara, eta 1787 urtera, ze Katalinak bisitaldi ofiziala egin zuen. Krimeara urte hartan, eta Errusiak konkistatu berri zuen lurraldean nola zegoen ikusteko, ez? Errusiak zehazki Potemkinek konkistatu zuen. Krimea konkistatu, Bai, zagoen egiten zait. Bai, ezta? Bai? Eta egunerokotasun handiko gaia da bapatean, bai. Eta Txarina, Katarina gustura geratu omen zen ikusizunarekin, badakigu monarka ilustratua izan nahi zuen horretan, herriaren ongizatea bermatze zuten politika egokiak ezartzen ari zirela ikusi zuelako edo hori zirudielako. Baina errealitatea oso bestelakoa omen zen, esan bezala konkista zuzendu zuen Potemkinek erreginari aurkeztu zizkion herri idilike horiek faltsuak omen zirelako. Kale batzuetako etxeak kartoizko fatxadez estali omen zituen, inguruko biztanleak dotore jaztera behartu eta ez? Goodbye Lenin bat, egin zion. Eta gainera, leku batetik bestera mugiarazi zituen gainera, ez? Herri biziagoak irudikatzeko. Orduan, ez? Katalina, itxi begia momentu baten. Bai, batetik bestera zijoanean, danak atzetik korrika, figuranteak bezala. Bai, esan dugu, Potemkin Katalina handiaren maitalea ere bazela, eta gainera, korteko trikimailuetan primera moldatze zen, desfileak eta su artifizialak ere antolatu omen zituen egun hartarako, eta esan bezala hori, nola trikimailuetan abila zen, etxaiak ere bazituen gortean, eta horiek zabaldu zuten egindako trikimailu joko guzti horien berri. Beraz ez dakigu zenbateraino egia denala ez. Baina, orduz geroztik, Potemkin herria edo Potemkin herriska esan moldeak herri baten edo beste edo zer gauzaren egoera eta malgarria estali nahian herri edo gauza horri oso ondo aurkezten denean erabiltzen da, ez? Fake herria. Bai, postureoa. Bai. Fikziozko Potemkin herria da, adibidez, Berlangaren Bienvenido Mr. Marshall, ez? 1993ko filmeko Bilar del Rio herria, ez? Berez, gaztelako herri bat da, eta Andaluziako topikoz beteta, ez? Eta Andaluziako herriz mozorrotzen duten hola baite. Errealitatean olako kasuak ere badaude, adibidez, 1950ko hamarkadan, Ipar Koreako zonalde desmilitarizatuan, eraiki zuten Kijong-dong herria, ez? Eta hori da gehien aipatzen dena. Hau da, herri erabat faltsua, kartuizkoa da. Baina pixka bat, esamoldearen adiera zabalduz, Las Vegas, esaterako, beste adibide bat izan daiteke, ez? Iria zerkatzen duen erdiko etorbidea neoiz eta distiraz beteta dago, ez? Baina hortik aldenduz gero, iriaren alde itxusi eta askoz miserableagoa agerian geratzen da, ez? Eta gero zaneteke ere, ainurrutira joan gabe, turismoa erakartzearen izenean, hori ez. Potemkin herriska edo hiri batzuk sortzen ari direla. Metro gutxien aldean. Hori da. Eta ez hemendiko urruti. Eso urruti ez. Eta Donostiar hori. Baina, Potemkinek Krimean egindako ia izan ala ez, haren izena betirako itxurakeriarekin edo lotuta geratuko zen, irautzarengatik eta zinemagarengatik ezpalitz, ez? Kontua da, Potemkin eta mende batera, 1888an, Rusiar imperioko armada korazatu bat eraikitzen hasi zela, itxaso beltzeko ontzidiko parte izan zedin, eta jarri zioten Potemkin izena. Bai. 1905 Potemkin korazatuko marinerak matxinatu ziren, eta gerora 1917ko irautzaren lehen pausotzat edo joko zuten ekintza hori. Eta gainera, 1925an, Sergei Eisenstein zuzendariak, gertakari hori jaso zuen, ez? Potemkin korazatu izeneko filman, eta azkenean zinemaren historiako film aitzindari eta honenetarikotzat, ez? Jotzen da. Eta horixe da, azkenean herri faltsuen gainetik abizena entzun eta gehienei gogora etortzen zaiena, ez? Zuri gertatu zaizu. Potemkin entzun eta pelikula etorri zaizu gogora, ez?
Beraz, Potemkin, Katalinaren akolitoa, imperialismoaren zerbitzari fidela, gogoratzen dugu zinemarekin, baina baita ere irautzarekin lotuta, ez? Eta Katalina aldiz, zoofiliari lotuta gogoratzen dugu. Zergatikote. Bai. Eta gainera, bere eriotzaren zurrumurrua, zaldiaren zurrumurrua, hain zuzen boltxebikek sortu eta zabaldu zuten. Ja, bueno. Bai. Ulertzen da boltxebikiak eta txarrak. Bai, baina hor ez daukazu, mirabetza daukazu, hau da, gelaren erdian elefante erraldoi bat daukazu, eta heltzen diozu eta bere zaldiari. sexualitatea erabiltzen duzu, erasotzeko. Zergatikote, ezta? Bai, zergatikote. Gainera guk ezagutzen ditugun garai hartako iraultzaile guztiak emakumea dira, ezta? Hori da. Bizarduna. Eta segurazki oso ez, bizitza sexual orekatu eta sanoa zeukaten. Bai. Esan behar da, objektu sexualez betetako kabinetearena, hori berrixagoa dela, zurrumorro hori, eta hori bigarren mundu gerran naziek sortu zutela. Gara. Bai. Baina guztira esan behar da, Katalinak berak bere memoriatan xe kontatu zuenez. Memoriak ez zituen, tipak, Bai, edo idatzi zizkioten, baina berak etzen isildu bentsat. Guztira 21 maitale izan zituen. Bueno. Eta iasan, gizonezko monarkenko artean, kopuru hori, ohikoa dela esan daiteke, eta inkluso txikia. Hori zen, gizonezko ezazei gara. 21 zutabiok helduko gara, ez? Nik nire bizitza pribatuaz ez dut hitz egiten. Ze pribatua? Nire historia genetikoa hemen bota nuen, baina kontua da, eta gainera, maitale horietaz eta bere jardura sexualaz naturaltasun oso hitz egin zuen, ez? Hori ere ohikoa zen erregen artean, baina Katalina emakumea zen. Yeah. Eta norbaitek esan dezake, sexualitatea, bai, naturaltasunez, baina interes politikoen zerbitzura ere jarri zuela, ez? Eta nik esaten duen dago arazoa. Hau da, gizonezkoek emakumezkoen gorputza eta sexualitatea askotariko interesatarako erabili izan dute, eta emakume horrek ezin du bere gorputza nahi bezala erabili, ez? Segurazki bai, baina azaldu eta kontatu eta jakitera eman, haian ez, hori da pekatua, ez? Hori da. Katalinaren herrikide, ez? Eta etxai politiko nagusietako batek, Federico Bigarna Prusiakoak, zera esan zuen, enperatrizari buruz, eta orokorrean emakume agintari buruz, eta da, gobernu femeninoan aluak eragin handiagoa du arrazoiak gidatutako politika irmo batek baino. Federico, Baina, Jimenez Los Santos. Hori da, pixka bat bai, Bai, igual dinastia berdinekoak. Baina iruditzen zait, hain zuzen, Katalinak erakutsi zuela, alua eta arrazoia oso modu eraginkorrean bateratu zituela. Seguraski, errege askok eta Federikok berak, zakila eta arrazoia bateratu, baina, hobeto. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.